Zer egiten ari zarete? Ordulari materialen ari gara, minutuak, segunduak eta orduak lantzen gaudela. Zer egiten ari zarete? Ordulari bat. Eta zertarako da ordulari hori? Orduak, segunduak, Minutu batek zema segundu ditu? Eta ordu batek zema segundu ditu? Zer egiten ari zarete? Enkuadernatzen, zer ari gara enkuadernatzen? Zer ari gara egiten ekipo? Ordulari bat. Txiko diazua ikusten zuen ordularia? Eta zertarako demontre egiten ari zarete? Zer egiten ari zarete talde? Oso ondo, kontrolatzen duzue gaia?